Zumaya, lehen kaletik, calle 1, Deustu, bigarrenetik, calle 2, Ibaika, hirugarrenetik, calle 3, Urioko, laugarrenetik, calle 4, San Nicolás, bosgarrenetik, calle 5. Por favor, a salida, mesedez, irtegara. Hasiko gara eta konsolazio final honetan lehenengoak emakumezkoak umeak dira, aurrak, infantil feminaz deitutakoak eta hortze ikusten dozuez lehenengo kaletik Zumaia, bigarren kaletik Deusto, hirugarren kaletik Ibaika, Urioko laugarren kaletik eta San Nicolás, Portugaleteko San Nicolás arraun taldea duguzala bosgarren kaleko kaletik itoia san neskak. Bienvenidos a todos y todas a este campeonato de Euskadi en la modalidad de bateo organizado por la Federación Vasca de Remo, que cuenta con la colaboración de la Federación Vizcaína de Remo, el Ayuntamiento de Sestao y el Club Deportivo Iberia. Bienvenidos a estas premiaciones de la Dasina de la Benedicta. Comenzamos ya con estas finales, en este caso las finales de consolación. Y en esta primera final tenemos a las chicas en la categoría de infantiles. Ya están en liza ya las primeras finales, en este caso de consolación. Recordamos que primero van las finales de consolación en todas las categorías, después iremos con las finales, en juego las banderas, pero ahora, como decimos, konsolazio finalak dira jokoan eta hortze dagoz lehenengo bost ontziak umeak dira, emakumezkoak eta lehenengo ziaboga emoteko prestatzen ari dira ja, patroiak hor laugarren kaletik ikusten dugu, hirugarren kaletik bai ziaboga emoteko prest ontziak, Ibaika eta Urioko izan lehikez, baita lehenengo kaletik ere Zumaiako ordezkariak ziaboga emoten, bigarren kalea eta bosgarren kalea bai, dagoeneko ziaboga emonda eta azkenengo luzean sartuta bost ontziak, une batetik bestera, denbora ofizial horrek. Bueno, pues ya tenemos esos primeros tiempos de la primera ciaboga en la categoría infantil féminas. Zumaia 2.32, Deusto 2.45, Ibaika 2.37, Urioko 2.36, San Nicolás 2.45 nesek denborak, Zumaiak bi hogeta hamabi, Deustuk bi berrogeta bost, Ibaikak bi hogeta hamazazpi, Uriokok bi hogeta hamasei eta San Nicolásek bi berrogeta hiru. Beraz, Urioko Zumaia hortze izango dira leia estuan, bi ontzi honek, Lapurdikoak eta Gipuzkoakoak, lehenengo finala hau, konsolazio finala kasu honetan, eskuratzeko lanetan hortze ikusten dugu, laugarren kaletik. Eta lehenengo kaletik, baitze bigarren kaletik be, Deustuko taldeak be, aurre egin duela emoten da, azkenengo paladatan sartzen dira. Final honetan atzerago geratzen Portugalete eta bigarren kaletik Deusto, hirugarren kaletik izaten nahi dugu esan Ibaika datorrela horte, Gipuzkoarrak eta Lapurditarren arteko leia izango dela emoten dau, lehenengo final hau, hortze datoz. Hortze lehenengo kaletik, hirugarren kaletik eta laugarren kaletik, Urioko emoten dugu, aurretik eta atorrela,
Horte da, azken paradatan, zartuta. Laguntzi honek, aurrak enezka dira, Urdioko izango da. Urdioko denta, lehenengo konsolazio finala izango da, azken paradatan. Lapurbitarrak, ja Urdioko. Iraika bigarren. Eta Zumaia hirugarren. Hortze ba, Bizkaitarren atzeko lehia orain, laugarren posturako, Deusto emoten dugu aurretik. Eta ja, Deusto, ja Portugalete. Urdioko koperaz, lehenengo konsolazio finala. Arituko dara, Hernani izango da, hirugarren kaletik, Zumaiako Tolmodeun, laugarren kaletik, eta Sestauko Kaiku izango da, bosgarren kaletik. Prest, bigarren finalari, hasiera emateko. Hasi dira lanean beraz, Gaztor beteko dira, 20 segundo horrek. Segundo beteta, baliokoa dugu estropada, cumplidos esos 20 segundos, válida la regata, ya vemos a las 5 embarcaciones en liza en esta segunda final de consolación, categoría promesas féminas. Ba, denbora ofizial horrek amaierakoak, emakumezkoetan infantil mailan, Urdioko lortu dau denporarik onena, Urdiokoren denpora 5:15:93 5:15:93 para Urdioko, mejor tiempo en esta primera final de consolación en la categoría infantil féminas. Ibaika bigarren postuan, 5:89, hirugarren Zumaiako Telmoden, 5:23:02, Deustuko Arruntaldea laugarren, 5:80 eta San Nikolasiko Portugaleteko San Nikolas 5:17 Urdioko beraz, lehenengo konsolazio finala erundo gela, orain promesas mailan gagozala gogoan izan, emakumezkoak dira honek be, hiru Bizkaitar, Ondarru, Kaiku eta Lutzana, Gipuzkoar bi, Hernani eta Zumaia, eta ontze bertan, gogoan izan estropada honetan, bi luze bete beharko da bezala 5 ontziek, eta ja ikusten dugu, bigarren kaletik, aurre hartut emoten da bentzat, Lutzanako ontzia, hurbiltzen dagoala, siago gara. Ia ba, zelan sartzen diren 5 ontziak, referentzi puntu horretan, Lutzanak emoten dugu. Lehenengo postuan sartzen dela, ia Lutzana, hor laugarren kaletik be ikusten dugu, Zumaiako taldea be, nahiko hurbil, eta gero beste 3 ontziak, segundo bakar batean, Kaiku igual 5. kaletik, lehenengo kaletik Ondarru, eta Ibaika 3. kaletik izan ez. Se acercan ya en el segundo largo las 5 tripulaciones de esta final de consolación categoría promesas féminas. Ziagoako denporak esango dugu, Ondarru 2:12, Lutzana 2:6, Hernani 2:14, Zumaia 2:9, Kaiku 2:12. Vamos a recordar esos tiempos de Ziaboga, Ondarru 2:32, 2:26, Lutzana, Hernani 2:34, Zumaia 2:29, Kaiku 2:32. Hortze datoz beraz. Lehenengo kaletik eta 3. kaletik emoten deu, edo barkatu
lehenengo kaletik eta bigarren kaletik, Luzana eta Ondarrun arteko lehia izango dugu zala azkenengo paradatan sartuta ja. Hortze datoz Erandioko neskak, lehenengo postuan emoten dau, eta bigarren posturako lehia. Ondarru lehenengo kaletik eta Zumaia izenleike laugarren kaletik datorren taldea. Hortze datoz hiru ontziak, atzerago Kaiku eta atzerago Ibaika. Luzana aurretik emoten dau, lehia estuan hor bigarren posturako Zumaia eta Ondarru. Luzanak emoten deu aurre hartuta datorrela, Erandioko neskak zeo zer aurreratuta datozela emoten dau. Hortze datoz azken paladatan sartuta, Erandiotarrak. Azken paladatan Luzana, eurentzak izango da bigarren konsolazio finala hau, promozio neskana. Hortze ba, ja Luzana, ja Zumaia eta Kaiku eta Ondarrun arteko lehia. Ondarru lehen kaletik, Kaiku bosgarren kaletik, lehenengo kalea sartzen dala emoten dau. Ja Ondarru, ja Kaiku eta Hernani be azken paladatan. Hortze ba Hernani, ja Luzana, pesajera mesedez. Emakumezko absolutuak jokatuko da hirugarren konsolazio finala hau, gogoan izan, lau ontzi arituko direla. Lehenengo kaletik San Nicolás, Portugaleteko taldea, Hernani izango da bigarren kaletik, Tolosaldea hirugarren kaletik, eta Ondarru izango da laugarren kaletik. Hurbildu mesedez. Segundo, baliokoa dugu hirugarren final hau, gogoan izan, Portugaleteko San Nicolás doila lehenengo kaletik, Hernani bigarren kaletik, Tolosa hirugarren kaletik eta Ondarru bosgarren kaletik. Denporak ere aipatuko duguz. Promesas féminas, final de consolación. Estos son los tiempos. Luzana, mejor tiempo, 4:58:31. Zumaiako Telmoden, 5:00:77. Ondarru, hirugarren denpora, bost amabi, hirurogeita hiru. Kaiku, laugarren, bost amairu, larogei. Eta Hernani, bosgarren, bost hogei, larogeita hemeretzi. Luzana, mejor tiempo, 4:58:31. Zumaia 5:00:77 segundo puesto, Ondarru tercer puesto 5:12:63, Kaiku cuarta 5:13:80 y Hernani en quinta posición 5:20:99. Azken konsolazio finala jokoan absolutuak dira. Hortzera lehenengo erreferentzi puntura sartzen, lehenengo ziaguara sartzen, 2 eta 3 emoten dugu aurretik, baitze bosgarrena bai. Orain lehenengo kalea be sartu dara emoten dau. Hortze datoz bigarren luzean ja lau ontziak.
Konsolazio finala jokatzen gagozalagoan izan, Euskadiko txapelketa honetan, emakumezkoetan, absolutoan, eta lau ontzi gagozala leian. Lehenengo kaletik Portugaleteko Club Erremo San Nicolás daukagu lanean, bigarren kaletik Hernanik, hirugarren kaletik Tolosaldea eta bosgarren kaletik Ondarru. Denporak aipatuko duguz. Portugalete egindako denpora, 2:27, tiempo de Portugalete 2:27, Hernani 2:23, Hernanik 2:23, Tolosaldeak 2:22, Tolosaldea 2:22, mismo tiempo que Ondarru, 2:22, Ondarru denpora bardina, 2:22, beraz, Hernani, Tolosa eta Ondarru segundo batean zeo zer atzerago Portugaleteko ontzia, ia zer gertatzen da bigarren luzean. Datoz lauontziak, ez dago aldea hondirik, hortze datoz Hernani, baitze Tolosaldea, zeo zer aurreratuago Gipuzkoar bi ontziak, bigarren ziagoa emoteko presia, bai Hernani, bai Tolosaldea, zeo zer atzerago Ondarru, eta hortze Portugalete be, bi ontziak batera, ziagoa emoten, ja bizek, Ondarru, eta Portugalete be, lanean da hirugarren luzean, bardinduta sartu dira. Bardinduta sartu dira, Hernani eta Tolosa. Eta zeo zer atzerago Ondarru eta Portugalete, lehia beraz Gipuzkoarren artekoa. Honaizek denporak, Portugaletek 2:03, Portugalete 5:03, Hernanik eta Tolosa denpora bardina, lau berrogeta amabos, 4:55 para Hernani y para Tolosaldea, y 4:59 para Ondarru, Ondarruk lau berrogeta emeretzi. Hirugarren luzean ja, lau ontziak, aurretik Gipuzkoarrak, Hernani eta Tolosaldea. Gogoan izan lehenengo eta behin konsolazio finalak izango duguzala, Euskadiko bate txapelketa honetan, 2017 urteko txapelketa honetan, aurten Bizkaizen jokatzen duguna, Euskadiko Arraunketa Federazioak antolatutako Euskadiko txapelketa hau, Bizkaiko Arraun Federazioaren laguntzagaz, eta baita Sestauko udala eta Iberia Arraun taldearen laguntzagaz batera. Batzuia Bizkaizen ezala antolatzen Euskadiko txapelketa hau, eta hementze dugu Beneditza estropada eremu honetan Euskadiko txapelketa ezin hobeto antolatuta. Ya tenemos a las tripulaciones en la tercera maniobra. Orce datos, calle 2, parece que en primera posición, calle 3 segunda. Hernani
emoten du aurretik sartu dela hirugarren eta azken ziaboga horretan, ondoren Tolosaldea, eta Ondarru eta San Nikolas be. Hortze bat denporak, Portugaletek 7:54, 7:44 Portu, Hernani 7:31, 7:11 Hernani, 7:14 Tolosaldea, 7:34 Tolosaldea, Ondarru 7:40, 7:40 Ondarru. Se acercan ya las 4 tripulaciones en el último largo. Viene la tripulación de Hernani en cabeza, seguida de la tripulación de Tolosa. Parece que los puestos vienen claros. El tercer puesto en liza, Portugalete, Ondarru, Ondarru, Portugalete. Azken txanpan sartzen dira luze erdi beraz. Hernani eta Tolosaldea ontzientzat. Se acercan ya medio último largo para Hernani, que viene en cabeza de regata, seguida de Tolosaldea, por detrás Ondarru y Portugalete se disputan esa tercera plaza en esta final de consolación categoría absoluta féminas. Hortze datoz Hernanikoak azken paladatan sartuta, luze laurdenaia eurentzat, lehenengo postu argi, Hernani hortze datoz. Gipuzkoarrak, atzetik Tolosaldea eta Ondarru eta Portugalete, emoten duzu zer aurreratuago Ondarru datorrela laugarren galetik, baina argi dagoena Hernanik lortuko dela garaipena konsolazio final honetan, nagusietan, emakumezkoetan. Hortze Hernani, azken paradak, ja Hernani, Tolosaldea sartzen, azken 5 paradatan, hortze Tolosaldea, ja Tolosaldea, Ondarru eta Portu eta Ondarru zeo zer aurreratuago, ja Ondarru, ja Portugalete. Hernani, pesajera,